aurreneko urtean batxilergoa bukatu negan, eta bueno, selektibitatea etara negan bada espada, baina zela neukan baitxa oso klaru zein erabaki neban, zela 2 urte dian, goi mailako ziklo bat itxian mekanizra bana. Eta haitxak lagunduta baitxa, pixkat, erabaki hori hartu neban. Entonces, en su momento había salida en la rama administrativa y como es algo que me gustaba, pues decidí cursar los estudios aquí. Nire haitxa hemen izeban ikasketak, asko izeban nahi, baina osoan 2 urte hemen ikasten gauez, lan hain egunez eta gauez ikasten. Gero gu bixok, bai Pakita bai ni bukatu ginen estudioak hemen, oin dabil Markel bukatzen, daukagu ez talaba bat, auskalo, hemen bukatuko da baina edo universitatea jungo da, bera ikusiko da. Eta esan duten bezala, nik uste dut dela beste aukera bat eta bere baloria mea bezako da.